Haupa, naia negredonaz, ondarrutarra, gaur egun Zeberion bizinaz eta Zubialde eskolan dantza garaikideko klaseak ematen ditut. Sinbulu kolektiboko kidea naz, dantza vertikal elkartea, eta urte honetako umore azokan, errotzen ikuskizuna aurkezten egon gara Leioako kulturretxeko fatxada. Osteguna eta ostirala zen gure aurkezteko eguna, baina ostegunean bakarrik aurkeztu ahal izan genuen, ostiralean euria egin zuelako. Pasadan astean bueltatu ginen kulturretxeko hormara, falta zitzaigun grabaketa guztiak egiteko. Beraz, gure teaserra grabatzeko aukera izan dugu, bertan kolgatu ginen, pila bat toma hartu genituen, hotza ere pasatu genuen apurtxo bat, baina gure lana bukatuta gelditu zen. Zeberion Zubialde eskolan ematen ditudan dantza garaikideko klaseetan fisiko asko lantzen dugu, beroketa eta prestaketa, gero dantza garaikideko teknika desberdinak uztartzeko, eta klase hauek publiko guztiari zuzenduta daude, bai sekula ez duen dantza egin jendeari, dantza egin duen jendeari, kirola egiten duen jendeari. Klase hauek ikasturtea hasieran hasi ziren eta bukatzen dira ekainean, hau da ikasturte osoan egongo gara, eta nahi duzuen momentuan gehitu ahal zarie klaseetara.